Kaixoenei, gaurko bidean, erakutsiko izuet e, gauza berri bat egiten, eta hau da, e, TikToken zuzeneko akordena nola egin pos, ikastea ez. Bale, horretarako lehengo e, esplikatu behar da gauza bat. TikToken zuzenekoak egin daitezke mugik horretik gabe. Baina, ordenagailuan egiterakoan, hainbat baldintza eskatuko zaizkigu e, TikToken ordena Zuzenekoak egiteko lehen baldintza da e, mila e, jarraitzaile izatea. Eta mila jarraitzaile izan tagero, e, uste hori e, e, minutuz zuzenekoa egitea. E, orain Horein ikusko gu, e, pixkatu asuntoa. Ordenagailuan zuzenekoak egiteko E, bi aukera hau dela uste dut, bat ez dut ezagutzen gehi egi, e, ba, enpresa batekin edo, e, uki hartarako, ez da, ez da guztiz libreki e, hartzen, eta bestea da, hau, TikTok Live Studio. TikTok Live Studio erabiltzeko, baldintza batzuk bete behar dira, eta hiru fase daude. Orduan, balintza baldintza hauek dira, bale, e, ez zeukitzea suspenditua eh, Leif sarbidea, eh, ez eukitzea suspenditua eh, Leifak e, eh, egiteko eh, aukera. Azken hori tamarragunetan, osea, sea, arauak ez auztea, lehia. Eh, TikTok kontuak hilabete bat baino gaiuki behar du, mila jarraitzaile eta eh, azken eundala egunetan gutxinez, ogeita minutuko zuzeneko egin berrezu. Horregatik an, e, ikusi batzen duten, nire txiga esatenun esaten super lotxe pasatu nula, porque egon nintzen, e, egiten zuzeneko bat espreski, ogeita minutu hauek gain ditzeko, eta pasatu nun kristo lotxe. Ez neukalako zer ez egiteko, oza, elburu bakarra zan, os minutu diek, eta pues, egon joku random batera jolasten, eta ez da. Bueno, nire kadukatuko zait, sarbide hau, zei egunetan. E, hau lortuta, vale? Hau irikiko zei egun. E, live sarbide, eta hemen, dia, e, Live sarbidea ez da suspenditu e, azken zazpiegunetan, e, hori, proba, proba, e, eh, proba moduan daukazun zazpiegunetan, eta e, eh, gutxienez bi zuzeneko egin behar dituzu hori minutukako. minutukak. Honek ez zuzenei zuzeneko akuitzako hori eta os minutu egin euki behar ditan, ditunik. Egin dezakezu bat ordu batekoa eta bat minutu batekoa, eta perfecto, edo egin dezakezu bat hori minutuko eta beste abos minutukoa. Ez da barazorik, izan behar du hori eta denera, hori eta minutu denera. Eta gero, honekin, e, eundala erogei egun, e, eundala egun egun erako sarrera dago, bale? Eta gero, hori berritzen juteko, e, eskatuko dugu, e, azken, hogeita marregunetan, e, uh, gutxienez, bi zuzeneko egitea, hogeita, hogeita osu minutu denera. Orduan, Ori, ba hori, ba, jun behar da, e, aldala, e, hilabetero, gaita basu minutu egiten minimo, eta hori egiten balin bazu, pues, daukazu, e, pues, jungo zaizu berritzen mobia. Vale, orduan. Hau da, hau da, e, asunta. Arre, me muitu ingonez. Eta jargonez, ez eh, da Hemen, a, a, hemen adibidez. Vale. Orduan. hemen, ikusten da hemen e, bi modu agertuko zaizkigu. Modu vertikala eta horizontala. E, bari, ba, ba, segun zer nahi dugun egin, vale? E, posible da, posible da, vertikale izatea berena. Ez da oso ondo. Jende askok vertikala erabiltzen du. Vertikala erabiltzen du eta horizontala jarrita usteet, e, ba, hola bat, e, bueno, esaten dizu, e, boto manda, pues, e, giratuta mugi korrek, pues, zakezu e, pantalla osoan, baino, ez Nikuste nik uste vertikala gelditzen dela naturalago. Orduan, vertikala, no la, bueno, pues hemen dago hau izango litzateke eh pantalla, ¿vale? Ta hemen jarri daitezke pues naitugun elementuak. Hemen agertzen zaizkigu hauek. E, joku captura, kamera, e, pantalla grabazioa, e, e, leio e, kaptura, captura, hau oso garrantzitsua da, esteka, bideoa, eta bar, ez? Bueno, pues, gauza esku. E alerta, eta bar. E, em, hemen, segun bakoitzak zer nahi duen egin, bale? Adibidez, hemen eman da, e, eskenik ez, dakit kamarren bat daukadan, orentxe, aber, aber usten diten. Oni eman baina ezagit, eh? Nie, ez dakit, eh? ez dituzten, ez? Nagolako ere erabiltzen. Bueno, Em, pues hemen kamera. Kamera hor hartuta, pues jarriko, pues hori ez, mugituko nuke eta bar. hori. Ehm, ma. Neri interesgarri irutzen zaitena komentatze eta gomendatzea da, ehm, enlace jartzen. enlace jartzen duna da OBSen izango litzetekena em, navigatzaile uste deitzen dala OBSen. Ez ari navigatzaile da nori ez? Em, em, ez tekak jartzeko baliuna. Bale, eta zertarako da interesgarria. Pues, ulertzen duten agatik ez baitet probatu, baino ulertzen dut funtzio berdina eukala, Hay Eh... VDO Ninja Co. Esteca Jarrita. E eh, indesa que su... el carro te eh, Vale, orden... Pues jardes según eh. Eh, eh, eh... Ah, mira. Mira, pues ahí es. Eh, eh, o sea, al te maten. está rato ya jarekin... eh, o sea, klik ezkerra ekin, eh, o sea, klik, ez, klik, ezkerra manda eta e, o zapalduta botoi hori, vale, eh, kentzen diozu beltza gelditzen dana. Orduan, pues dago, eta pues hemen egin dezakezu, ba hori ez, pues eh, horrela adibidez, bueno, ba, bakoitzak nahi duna. Vale. Eh, Pues estaré yo en idiota y tú idiota Pues viejo cubate. Vale, orduan. Onela eukekoenuk eh pues eh e, ba, pertsona eta jokoa e, alderantziz, bale? Pues egin so, daiteke baitare. en zakezu baitare horrela. Pues depende, ma, gogoa dizuna. E, Aunditu zakezu nahi beste, ba ezakit, e, igual interesantea da, eta em, hemen baitere jarri zakezu zerra da, ahi, ezakit. Pues nahi, pues, ni, nahiko tipiko izaten da jartzea gauza bat. A ber, adi ez... barkatu. vale, adi hau ez? Eta... Hemen... E, jarri ezakegu... E, repetir, eta repetir eman da buklean sartuko da, orduan, egon gode morra ausen errepikatzen bidea. A ver, sobre la, ¿vale? Esta persona está aquí Teniendo esa quebo A ver Ahí Esta es la diseñación De la lista de cojales, ¿vale? abordo un, bueno Pues kutra bada, pues kutraba, eh, auto da. Eh, Autotorial bada. Así que, bueno, hori. O ahí horrela izango listetek ez. Da orduan horrela, eukiko genuke. E, alde batetik. E, bueno, pues edo tiktokera da nalakoa. E, bestetik jokua eta bestetik e, hau. Hau beharrezkoa ez. Erabiltzen dut, ba, mm, interesgarria delako bazuloa betetzeko azkenean, baina hori, pues, azkenen hemen kontua da, pues, haunditu ezakezu, txikitu ezakezu, jarritu ezakezu gauz ezberdinak, hemen daude elementu esente. Eta pues, bakoitzak ikusiko duzte jarri, hor, edo agian ez jarri ez errez, edo agian jarri testuan, em, zagit. ¿vale? Tayan es de Waunai. Ahí. Tayan es de Waunai. Gu... Tayan es de ¿Vale? Eta nahi dugu hemen... hemen, Ah, vale, hau buken dut. Te igual, nahi dugu hau, pues ez dakit horrela. Te igual horrela nahikoa da. Edo ez dakit ez, bako ikusiko dori, azkenean, baitaren norberaren diseinu gaitasun eta, pues ez dakit, kriterio estetikoen araberakoa. Eta horrela izango litzeteke egiteko egiteko, bueno, montatzeko hau. Egeo, modu horizontalean, pues, berdina, baina modu horizontalean, bero, kekoan e, gauza duek, hau itxen, em, Eh, Oberte kalean. Vale. Hau da, sekuentzia bat, vale? Hemen jarrezak egu, ezakite... Vale. Indezak egu este sekuentzia bat, eh, nizakit, eh...

ikusleen artean dagoen jendea sartzeko sa, nea, bale? E, nere kanalean dago bideo bat, West Star ditzen da antresna bat iguruz tuitzekoa, antzoko zora pentsatzen dut. E, baitare komentatzen den nere kanalean e, YouTubek YouTubeak daukan Go Live Together, de, dala oso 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 antzeko stiloko zerbait, pentsatzen dut e, horri zerbait zango gala. E, hau... da, pues, elburuak jartzeko, pues, tipo, e, jendea gonbidatzeko e, arpietzera, eta horrela. Hau da, inkestak egiteko. <laughs> e, neri, inkesta tonto asko guztatzen zaizkit. Bale, orduan, inkestak, izango liak... Eh, e, bale. Pues ez da, kiten men... Zer, inkestat egin daitek, ama, bueno. Ni zitu lertzen oso ondo. Nola di joan, haur, berriz, emango jat? Ahi, e... Eh. A ber. Bueno, ez dakitu zen do, nola di joan hau. Eta hau, inkesta normala. Vale hau gehiago guztat Pues, hemen, e, bos hori galderak inditzak pentsatzen dut baitare, vale? eta hemen e, erantzuna, eta pues, e, gehitu aukera, eta bar. Bueno, pues hori, azkenean jendea parte hartzeko, eta gauza horiek ez? Baki gu. E, eta hori zango guztia, prinsipioz. E, gero, pues son aguas, eh, dugu, eh, emitir live, eta ahí está. Vale. Mm. Proba tu cuat. Ez Baño bueno, ikus dupo. Vale, men, eh, orduan... Kaputura pantalla automática, edo imagen de portada, ez aquí temen ba, irudire mat, egin mao, kazo y eginda, pues irabilidad hemen orduan izen burua jarriko zenukete, em, kitzer egingo dugu gaur, jei animatu parte hartzera, em, hemen resoluzioa, e, haba joria. Ez un, e, hau da full baino, e, da aldera entziz, hau da, beheratzi da masei, hau da e, horizontalean, osea, vertikalean. bale, e, eta orduan, bueno, hau ez nekin naukera ez dituz da nik e, e TikTok e, salvajea bueno, eta hor e, pues, hau guztia betetzen da zuenean ematen diozu emitir live eta zuzenean zabete? eta horrela izango litzateke, horrela funtzionatuko luke zuzenekoak egitea TikToken Ezakit, eh, ez dakit e, nahikoa esan deten, ez dakit gehiagia esan deten, gutxiagia esan deten, mm. nik uste hau ikusi behar dela, e, beti, kombinazioan um, beste bideoekin, bale? E, baitu taim bat bideo, zentratuak, hau ez da obese, baino baitu gauz asko oso antzekoak ordan. OBSek nola funtzionatzen duen ulertzen badezue, hau ez da horren zaila izango ulertzeko. Ta, pues hori, eh, zakito sarri utzieten eh, enlazena, baina enlazena berezikinik VD honin jarekin erabiliko nuke, eta, pues hori, elkarrezketak egiteko oso errexea, baukatere, baukatere tutorial bat hori buruz. Eta jarriko ditut estekak azpian, bale, e, e deskripzio kutxan, pues ikusteko. Baina ez da zaila, oza, zailena e, da, agian, lortzea, lortzea elburua, mila jarraitzaile eukitzeta guztiari, ez izalia, porque baed, dela, ez bezik izalea, izalea lortu balin bat dela, eta gero, konstantzia, eskatzen du konstantzia, eskatzen ditulako helburu batzuk, alburu egek betetzen ez baituzu zu berriro hasi zerotik. Bueno, zerotik. Zerotik ez, hogeita bos minutuko zuzeneko bat egin, eta jazta, baina berez, e, behin lortu ba ez ez usartzea, berez, ez zaizu kostatu behar. <laughs> e, osa, mila jarretza aukiko haukiko ituzu eta prinsipioz ez dituzu galduko. E, orduan, pues, hortik aurrera, pues, ere jutea. E, berriro. Ba, bueno. hori, e, hori izan da guztia. Espero, gustatu izana. Egia e, e, esan, bueno, ba, nik ikusten dut TikTok ema euskal komunitatea, eta pentsatzen dut, interesgarri izan daitekela gaian norbaiten zako, pues, horrelako gauzak egitea, porque ez da zaila, eta gehienek probablemente gaitu auki kodegu, edo auki nahiko errez, hau, mila jarraitzaile ez da horren helburu zaila TikToken. YouTubeen mila arpide odisea totala bezala TikToken ez horren zaila. Orduan, pues hori, animatzen zaituzte e, ba, pentsatzera, zer dezakezuen, ea interesatzen zaizuen, eta gustatzen malen bat probatzera. Eta joe oso guai hongo e, jende super ezberdinaren artean, lortzea TikToken euskarazko e, zuzeneko ezberdin pila tegitea, ba, modu oso ezberdinetakoak eta guzti hori, ba, superatopea. Así que, hori, gustatu da zaizue, pues, eman laik, utziru eskina, karpi detun, lagunei bidali, eh, guzti hori, eta horren arte.